Energia murriztu prestakuntzak, lotu edabideak, esleipen publikoak, laguntxoen neurida, ate birakariak, lege ez idatziak, zuzendari postu bat nahi badozu, bide azkarrena, hemen daukazu. Kostara kosta, etengabe puztu ditut nire kontu koronteak, egizu topa, gora ginaga kontura, dirua nora, egeak garen erresa baita berri bakarra, egizu topa, idea berri bakarra. Kostara kosta, etengabe puztu ditut nire kontu korronteak, egizu topa, gora ginaga kontura, dirua nora, egeak garen erresa baita berri bakarra, egizu topa,